Xabier eukitzera bertso karriaria hasiera eman zioten sei bertsolarietako bat. Lehenengo lana doinua aukeratzea izan zuten, Bob Marleyren No Woman No Cry. Bertso egiturari dagokionez bete-betean jotzen du, zortziko handiaren silaba banaketarekin eta silaba kopuruarekin, eta bertso musikatuetan ere erabili izan dute bertsolariek, eta esan genuen hauxe da. Asko dira dagoeneko bideoak bidaltzen ari diren lagunak, batzuk bertsolariek jarritako kopla kantatuz eta beste batzuk beraiek asmatutakoak. Eta asko dira besterik gabe bertsoak idaztera animatzen ari direnak ere. Hemen esate baterako bat badago txukuna, gure artera iritsi zaigu COVID madarikatua. Horretarako gogoratu tresna lagungarria dago bertsokatea.eus weborrian. Euskal Herrian asko dira bertso bat edo kopla bat egiten dakitenak, horretarako gai direnak. Baina bat ere ez dakienarentzat lagundu dezake tresna. Modu batera alabestera katea handituz joatea da helburua. Unionetan 544 kate osatu omen dira, eta ea katerei aurrez pentsatzen genuena baino asko zer egurrunago entzen garen. Nik animatu nahi dut.